Ehun ikastetxe baino gehiotako materialak prestatzen egea, metodologia prestatzen egea, ia 80.000 ikasleentzat, baita hori da guk aurten indeuna. Metodologia horiek eta materia horiek planifikatu, diseinatu eta sormen lan bat izan da alde batetik eta gero beste alde batetik, heziberrik esate egunakin, uztartu behar izan duguna. ITB ikaskuntza testuinguru berria marko pedagogiko berri bada. Hitzak hartzen baitugu ikaskuntza testuinguru berria, ikaskuntza ja pixka ematen dugu, ez? Garrantzitsuna ikastea da. Ez da irakasleak ze erakusten duen. Ikastea da garrantzitsuna. Ikastea garrantzitsua baldin bada, ja fokoa jartzen ega ikasleengan. Testuinguruak esan nahi digu, kontestuak asko laguntzen dula, eragina handia dula inguruak ikasteko moduan. Eta berria, orain arte egin ez dalako. Hortan, zailetarrok beti izan geha ausartak, uste pauso bat aurretik ibili izan gehala, eta horretik berria izan da. Esperientzia esanguratsuk izatea, kooperatiboki harremanak sustatzea, sentitzea aurreite deula, eta beti ere irakaslearen paper berri honekin. ITB hori baino gehiago da, hori edea zutabeak. ITBek egin duguna da, hartu heziberrik esaten diguna, legeak esaten diguna, esaten dizkigun edukiak, esaten dizkigun helburuak, eta horiek uztartu ditugu 5 oinarri pedagogikokin. 5 oinarri aipatu nahi nituzke, barnetasuna, barne mundua garatu, adimena gorputza eta mugimendua, ikusi mugimendua ze beharrezkoa den adina betan, badugu dimentsio soziala, besteen laguntza behar dugula, besteen lagunak garela, gauzak elkarbanatu behar ditugula, kooperatiboki lan egin behar dugula, autorregulazioa, gure emozioak identifikatzen jakin zergatik ditugun emozio horiek eta kudeatzen jakin, eta pentsamendua eraikitzea da 5. oinarri pedagogikoa. Ikasleek antzematen duten aldaketari nagusien izango da egunaren antolaketa. Kultura batetik gatoz, lehen orduan euskara genuen, bigarren orduan matematika, gero ingelesa, gero jolastu ordua. Orain ez da horrela. Orain edukiak eta eguneroko lana beste modu baten hartzen dugu. Lehen da bekizoko orduan harrera dugu, umeak jasotzen ditugu, eguna planifikatzen da, kontatzen duten nola etorri diren, eta gero datoz mintegiak, edo tailerrak, edo proiektuak. Mintegiak esaten dugunean, esaten ari gara, mintegiaren muina, mintegiaren funtza, mintegiaren oinarria jakintza dela, gauzak edukiak barneratzea. Gero ditugu tailerrak, eta tailerrak dira egiten jakitea. Musika, txirula jotzen, ukelelea jotzen, lehen esan dut berritzaile gara, gure ingurun esan dugu inork ez du ukelelea jotzen, gu joko dugu ukelelea. Zergatik ez, hori ja tailerrak. Eta gero ditugu proiektuak. Eta proiektuak ditugu, non uztartzen diren, bai jakintzak, nahi egiten jakitea, uztartzen dira mintegiak, uztartzen dira tailerrak. Eta gero dugu egunaren bukaera, itxiera esaten diguna. Hor egiten dugu metakognizioa, ebaluazio eguna nola joan den, zer ikasi dugun, nola ikasi dudan, nola sentitu nahi zen, zer egiten den zaila, zer egiten den erreixago. Orduan egunaren antolaketa erabat ezberdina da. Mintegiak, tailerrak eta proiektuak ditugu, itxierak eta hasierak ditugu. Ikaslea da erdigune. Ikasleen autonomia sustatu nahi du. Ikaslea bere buruakin ondo sentitzea. Ikasleak hemen pasatzen ditu ordu pila bat. Nahi deu, Lasalle Zarozko eskolako aldapa gustora igotzea. Eta eskolako aldapa gustora jaistia. Hemen zerbait gertatzen ari da. Hemen esperientziak benetan aberasgarriak dira. Hemen gustora sentitzen naiz, konfiantza daukat. Lagunen artean nago, ikasten ari naiz, errespetatua sentitzen naiz pertsona bezala. Hori nahi duguna lortu eta bide horretan goazela uste dut. Irakasleon artean lortu dugu, batek txinpartak, bestia piztia. Talentuk taldearen onurarako eskaintzia. Gai gea, batak bestaren onena ateratzea. ITBek suposatu duen beste aldaketaren bat oso garrantzitsua gainea izan da ebaluatzeko modua. Lehen ebaluazioaren giratzen zuen edukien inguruan. Orain lehen esan dugun
dimentsio guzti horiek kontuan izaten ditugu ebaluatzeko. Bai? Dimentsio soziala, autorregulazioa, pentsamenduaren eraikitzea, bost horiek beti presente daude. Lasalle Zarautz, aurrera begira, zentzun da nik geldi ezina ikustet. Zait iruditzen honek atzea bueltarik izango du nikan. Bai, zergatik, sinisten dugulako, serioki indako lan badalako. Bai, ikusten dugu ona dela, bai guretzat eta bai gure ikasleentzat. Bereziki gure ikasleentzat da ona. Eta gu kontan sinisten dugu.